Gaur, Arabako Errioxako zintzo upategitik abiatuko gara. Belaunaldien arteko erreleboarekin bat eginik, upategi berri bat eraikitzen hasi dira. Albiztegian, Landao Lasariak. Federazio honek, Gipuzkoako landagarapenerako elkarteak biltzen ditu. Aurreko asteburuan, Gustoko azoka antolatu zuten berriro. Azoka honetan, elikadura osasungarria eta naturala bultzatzen da. Eredu hori gorantz baitoa gure gizartean. Euskadiko landa-ostatuen eskaintza aukera interesgarria da beti, eta udaberria eta aste santua hurbildu ahala, haien protagonismoa areagotu ekiten da. Mila 1984an, Tomas eta Maria Jesusek zintzo upategia zabaldu zuten, Bilabuenan. Ordura arte, Tomas Martínez de Cañas zuen izena upategiak. Garai hartan, Tomas eta Maria Jesus aurreko belaunaldiak bezala, mahastizaintzan eta ardogintzan aritzen ziren, markarik gabeko ardoak eginez. Pixkanaka, zintzok leku bat aurkitu zuen merkatuan, eta mende honen hasieran, Carlos semea upategian lanean hasi zen enologia ikasi ondoren. Orduan, ardo zuriak eta onduak egiten hasi ziren. 2016 urtean, Josuk, bigarren semeak, zintzorekin bat egin zuen. Ingeniaritza ikasiarren, mahastizaintzak eta ardogintzak izugarri erakartzen zuten. Eta gurasoek erretiroa hartu ondoren, Josu eta Carlos anaiek gobernatzen dute upategia. 40 hektarea mahasti lantzen dituzte, 20 hektarea jabetzan eta beste 20 alokairupean. Mahats pixka bat ere erosten diete inguruko mahastizainei. Josuk eta bere aitak tina bateko ardoa dastatzeari ekin diote. Mahasti berezi bateko mahatsekin egindako ardo berezi bat da. Hau gure ardo berri bat da, Liorro izena dauka. 1960an landatuta dago, 60 urte ditu. Tempranillo barietatekoa. Fermentazio malolaktikoa egiten du gure barriketan, eta gero sartzen dugu tina honetan. Ardo honen izena Liorro da. Dago Bilabuena eta Lezaren artean, hor zegoen herrixka bat, San Andrés de Liorro izenekoa, eta gure mahastiaren ondoan oraindik geratzen dira eraikuntza baten harriak, eta hortik ateratzen da ardoa, mahasti horretatik. Sotoko txokoan, Tomasen aitaren argazki bat eta lortutako sarien diplomak buru direla, mahastizaintzarekin duen harremana kontatu digu Tomasek. Carlos eta Josu semeek upategiari jarraipena emango diotela jakitea, gauza handia dela esan digu. Nire familia osoa, aita, aitona, mahastizainak ziren. Anaia eta biok, etxean geratu ginen aitarekin mahastiak lantzen. 14 urte nituela, lursailetan nenbilen, adineko pertsona baten moduan lanean. Gurasoen upategi zaharrean ardoa egiten genuen, eta Bilboko biltegi batzuei saltzen genien, edo Errioxako upategi batzuei. Zirraragarria da ikustea lan horrek guztia jarraipena izango duela. Gainera, pertsona arduratsu eta ondo prestatuekin bide berriak irekiz eta esportazioaren gaia landuz. Enuen imaginatu ere egiten. Upategian hasi nintzenean, enuen uste gure ardoak egunen batean Ingalaterran edo Alemanian kontsumituko zirela. Gure familia izan da betidanik mahastiaren inguruan lan egin duen familia bat. Eta urte horretan, 84 urtean, hasi ziren ardoa egiten, iraita eta jama. Zintzok hainbat marka jartzen ditu merkatuan. Bezeroak batez ere, euskadikoak dira, tratu hurbilez eta zuzenez irabaziak. Zintzo upategian, 5 ardo mota egiten ditugu,
egiten dugu zintxo urteko ardoa, maceración carbonica metodoarekin. Ere badaukagu zintxo zuria, ardo zuria, urtekoa ere bai. Dator gure mahasti zaharrenetarikoetatik, 55 urte inguruko mahastietatik. Ondoren atera zen ardoa izan zen 5. zintxo, 5 zintxo, kriantza. Hor ja hitz egiten dugu, badago selekzio gehiago. Mahastiak datoz Villabuenatik, Lezatik, Samanigotik. Beste ardo bat daukaguna da, izena vendimia selekzionada. Lortu dugu oso ardo edangarria eta jendea asko gustatzen zaiona. Eta azkenik, zerbait berezia gaude egiten, dena viñedo singular, liorro izena dauka eta ekologikoa lantzen ditugu mahaztiak. Eta hor gaude pizkanaka, ekologikora geroz eta mahazti gehiago lantzen. Ingeniaritza ikasi ondoren, etxean betidanik ezagutu zuen jarduerara itzultzea erabaki du Josuk. Zintxo upategian hasteko momentua, nire alaba Arane jaiotzeko zegoen, hor pizka bat jasi nintzen informazioa bilatzen eta ikusi genuen bazeudela diputazioaren laguntza batzuk joven agrikultor eta upategietara inkorporatzeko eta hitz egin genuen etxean eta azkenean erabaki genuen jarraitzea familiako tradizioarekin. Zintzok urrats handia eman berri du bere etorkizunerako. Guardian upategi berri bat eraikitzen ari dirata. Upategiak forma hartu du eta ekainerako amaituta egongo da. Biltegiak eta upategiko gainerako elementuak enkargatuta daude eta aurten bertan hasiko dira ardo berriak egiten instalazio moderno hauetan. Upeltegia mahastiz eta olibondoz inguratua dago, gainera olioa ere jarriko dute merkatuan. Instalazio berriak Eusko Jaurlaritzak ziurtatzen ditu eta eraginkortasun energetikoa handienekoak izango dira. Biltegiez eta upelez gain, erakusketak eta dastak antolatzeko eta bezeroei harrera egiteko leku zabala du. Hemen gaude, Laguardian, Laoiako parajean, eta hemen ikusi dezakezue gure upategi berria. Hitz batekin definitu beharko banuke, ilusioarekin, oso ilusionaturik gaude, gure familia oso ilusionaturik dago upategi berri honekin. Upategi berriari esker, Zintzok bere irudia ez ezik, enoturismoa ere indartuko du eta modu erosoagoan eta seguruagoan lan egingo du. Upategi berria zabalduko dizkigu beste esparru batzuk. Gu nahi duguna da jendea disfrutatzea ere bai leku hau, ez bakarrik erabiltzeko ardoa egiteko, ez? Nahi dugu jendea etortzera, gu bizitatzera eta paisaje hau eta ikuspegi hau disfrutatzeko gurekin batera. Beste aldetik, bodega berri hau alduko gaitu mahatsa hobeto zaintzera, ez? Etortzen denean mahatsa bodegara, hobeto landu ahal izango dugu. Eta hori ikusiko da gure ardoen kalitatea mantenduz edo hobetuz. Bere etapa berrian onena opa diogu Zintzori. Garai zailenetan aurrera pauso handia eman dute instalazio berrien aldeko apustua eginez, ilusioz eta gogor lan eginez. Landaola Federazioa landa inguru nahia sangarria bermatzeko eta sustatzeko helburuarekin sortu zen.
Irabazi asmorik gabeko talde hau osatzen dutenak, Gipuzkoako landa garapenerako 6 elkarte hauek dira. Behemendi, Debagaraia, Debemen, Goimen, Tolomendi eta Urkome. Federazioak hainbat jarduera sustatzen ditu, besteak beste Landaola sariak, joan den astean banatu zituztenak. 5. edizioan, honako hauek izan ziren sarituak. Erakunde pribatuen atalean, Baserritik zuretzat lankidetza proiektua. Erakunde publikoen atalean, Hernaniko udala. Emakumeak landa eremuan saria, Nagore Martinentzat izan zen. Eta urteetako ibilbideari saria, Artzain eskolari eman zioten. Joan den asteburuan, Bilbao Exhibition Centerrek Gustoko azokaren edizio berria aterpetu zuen. 2 urteko azoka hau nekazaritza munduko erreferente bilakatu da. Goizean goizetik, erakusketariek estanak ia prest zeuzkaten bisitariei harrera egiteko. Ostiral goizean, profesionalentzat soilik eta asteburuan publiko orokorrarentzat zabalik. Euskadi, Menorka, Andaluzia, Portugal, Extremadura edota Frantzia. 240 enpresa leku guztietatik etorriak. Erakundeetako ordezkariek elikadura eremu jasangarri, osasungarri eta kalitatezkoa babestu zuten. Gustokoren aurreko edizioa Bilbao Exhibition Centerren konfinamenduaren aurretik egindako azken azoka izan zen. Aurtengo edizioa berriz, neurri leunagoekin egin den lehenetakoa izan da. Azken finean olako azokak egotea oso garrantzitsua da, elikagaien sistemaren egokitzen saiolako, ez? Guk daukagun sistema, elikagai sistema horri hemen dauden produktuak oso artesanalak direlako. Azken finean hemen dauden baserritarrak eta produktoreak euren produktuak erakutsi aldituzte, harreman zuzena izan eta azkenean gastronomi munduan dagoen jendearekin badaukate honako ferietan tratua. Kontutan izan behar dugu bai gure produktuak, bai Euskadiko produktuak eta hemen dauden beste askok. Ez dutela bakarrik, ez direla bakarrik elikagai bat. Elikagai bat dira, baina atzetik beste hainbat eta hainbat gozaz. Eta kasu honetan, ezinbestekoa da hoi kontsumitzaileari ondo agertzea. Jakin dezan gure kontsumitzaileak produktu bat erosten duenean, zer erosten duen. Ez du bakarrik elikagai bat erosten. Erosten du kultura bat, erosten du lana egiteko modu bat. Inguru giroarekiko duen babesa ere agertzen du, eta guzti hori esplikatzeko horrelako feriak ezinbestekoak dira. Oso gustua gaude eta gure enpresak ere behiz hemen gaudelako eta aukera dugulako kontsumitzaileari mensaje hori ondo esplikatzeko. Eta benetan gaur egun pozgarria da guretzat. Gustoko ideia erromantiko gisa sortu zen Bilbao Exhibition Centerrek artisau ekoizleekin duen konpromiso gisa. Gora beti, nekazaritza eta elikadura ereduaren referente bilakatu da. Produktua protagonista izaten da hemen, eta azkenean feria honen asmoa da hori. Produktuari emozio guztia motea, produktua izatea feriaren izarra, eta hemen dauz bertoko produktuak, kalitate izugarrizko produktuak, eta beraien atzean lan egiten duten ekoizle guztiak. Gustoko unibertsoak herrixka baten moduan banatzen ditu espazioak, kaleak balira bezala. Jatorri izenen kalea, gozoki eta edarien kalea, slow food kalea, jaki ekologikoen kalea eta landa eta nekazaritza kalea. Txosna bat ere egon zen Euskolabeleko eta jatorri izeneko produktuekin. Badaukegu Euskal Herriko produktuak, kilometro zero produktuak, eta bai haragiek eta baita edariak. Edariak Euskal Sagardo, 7 referentzia ekarri dugu honea, eta gero baita dakegu txakolin eta ardo beltza. Garagardoa basabena. Euskal Garagardoa Basque Beer marka kolektiboaren estan zabala ere ikusi genuen Gustokon. 2 urte lehenago azoka honetan bertan aurkeztu zuten. Gaur egun marka sendoa da,
eta Euskadiko artisau garagardoaren sektorea sendotzen jarraitzen du. Beste kooperatiba eta elkarte batzuk ere ikusi genituen, haietako batzuk oso ezagunak. Hala nola, Euskaber, Garlan, Lumagorri eta Udapa. Denek merkaturatzen dituzte kalitateko produktuak, ondo identifikatuak eta ekoizle txikiek ekoitziak. Y bueno, pues sin ningún tipo de duda es un punto de encuentro. Gure lekale sorta ekarri dugu. Topaketa honetan, kontsumitzaileekin, banatzaile handiekin eta Oreka kanaleko agenteekin batzen gara. Agentes de Oreka. Produktu berritzaile bat eskaintzen dugu. Gaur egun denok bizi baikara presaka. Janari osasungarriak prestatzeko astirik gabe. Patata tortilla bat edo entsalada bat azkar eta ondo prestatzeko erosotasuna eskaintzen dute gure produktuek. Tortilla, adibidez, 5 minutuan egin dezakezu. Entsalada bat, 3 minutuan. Produktu azkarra eta osasungarria da. Euskalogia, Euskolabel familiakoak ez zuen estanik izan, baina azokako dastaldi gehienetan egon zen. Oportunidad más de darnos a conocer, ¿no? Hau oso aukera ona da Euskalogiaren doainak ezagutzera emateko eta aurkezteko. Gure produktua azoka honetako beste edozein produkturekin konbina dezakegu. Hemen, sinergiak sortzen dira Euskal elikaduraren arloko beste enpresa batzuekin. Baserria 0 kilometroa Gustokoren edizio guztietan egonda eta beti aurkeztu ditu nobedadeak. Aurtengoa ez da salbuespena izan. Bai, Gustoko oso interesgarria da. 4 edizio dira honekin, gu 4 egon geha. Aurrenekoa gustatu zitzaigun, bigarrengoan 2018an aurkeztu ginu zen, oraindik saltze ez ginu zen plater sukaldatuak, 4 plater, eta hemen testatu ginu zen jendeakin, eta jendean erantzuna oso ona izan zen, eta gero aukera auki genduen ja, produktu horiek saltzen hasteko eta ondo dijoazte. Aurten aurkezten dugu beste produktu berri bat linea hortakoa, berenjena bat, gaina bertako berenjena, Euskal Baserri berenjena. Eta ere bai, saltxitxa bat tipo Frankfurt inda gure txal okelakin eta basatxerriko txerrian papadarekin. Azokan ohikoak diren markek eta enpresek lehen aldiz joaten diren beste batzuekin partekatzen dute espazioa. Adibidez, delikatetxek saldak eta hamburgesak egiten ditu Euskaberreko ekoizlei erosten dizkien olioekin. Bai, guretzat lehenengo aldia da hemen, feria batean, gu delikatetxe gara, Elorrioko kooperatiba bat, eta guk egiten duguna da Euskolabel olioak arrautzak erruteari uzten diotenean, guk olio horiek bildu eta horiekin egiten dugu gure produktuak. Gure produktu nagusia salda naturala da, eta egiten dugu bebai hamburgesak, olio paparrarekin eta bestelako produktuak. Eta oso pozik eta gogo handiekin. Kroketak.eusen kasua antzekoa da, duela urtebete sortu zen, eta produktu labeldun eta lokalak erabiltzen ditu. Gure jarduera kilometro zeropean garatzen da, guk egiten dugu lan Euskal Herriko produktore ezberdinekin, egiten ditu kroketak, zapore askotakoak, eta gure diferentzia izaten da, kroketa krokantea egitea, barrutik oso fluidoa, eta esperientzia gurmete bat eramatea etxetara. Gustoko arrakastatxua izan zen berriz ere, tradizioa eta berrikuntza uztartuz, elikagaien eredu berri bat planteatu zuen. Ingurumena zaintzen duten ekoizpenak gero eta gehiago eskatzen ditu gure gizarteak. Aste Santuaren eta Udaberriaren atarian, turismoa aktibatzen duten bi garai izanik, Euskadiko landa ostatuak aukera interesgarria dira ostera ere. Eskualde bakoitzaren eskaintza zabala, ostatu guztien berezitasuna eta batez ere, familia tratua dira bezeroa eredu turistiko hau aukeratzera bultzatzen duten arrazoietako batzuk.
Landa turismoaren eskaintza nolakoa den ikusteko, 2 landetxe bizitatu ditugu, biak Nekatur elkarteko kide. Miguel eta Arantxa senar-emazteak ermukoak dira eta Markinako ubila urberua ganduten ostatua zuzentzen dute. Satzu du izena. 2002an euren bizitza norabide zera bat aldatu zuten. Baserri zahar bat erosi, eurek eraberritu eta 2009an landetxe gisa zabaldu baitzuten. Arantxak etxetik kanpo egiten du lan eta Miguel artista ezaguna da. Bere izaera profesionala etxeko eta lorategiko txoko guztietan islatzen da. Batez ere, eskultorea eta margolaria da. Artista ospetsuei saldu izan dizkie bere artelanak, besteak beste, Tracy Chapman abeslariari. Etxean, alderdi modernoak eta jatorrizko baserriaren aztarnak konbinatzen dira. 16. mendeko baserria da. Baditu 6 logela eta 12 lagunentzako lekua eta osorik edo logelaka alokatzen da. Miguelen esanetan, Satzu arte galeria eta espazio zabal bat da, beste artista batzuei hemen lan egiteko aukera eskaintzen diena. Aktoreak ere joaten dira beren obrak etxeatzera. Satzu zabaldu dugu 2009an, jendia eitzeko eskultura, teatro, yoga, dana. Nahi baduzu zeozer egiteko hemen, hemen Satzu alda etorri familizak, lagunak, hemen latza egoteko eta berba eitzeko eta ikusteko lehartik bai. Satzu leku ezin hobea da artistentzat, baina baita familia, bikote eta taldeentzat ere. Egia esan, haien bezero ohikoenak horiek dira. Markinan egonda, Satzu abiapuntu ezin hobea da Bizkaiko eta Gipuzkoako kostaldea ezagutzeko. Barrualdeko mendietatik ere hurbil dago eta jakina, eskualdeko bazterrak ezagutzeko aukera ere ematen du. Etxean, margolanez eta eskulturaz goza dezakegu. Orain, lantegi bat zabaldu nahi dute. Jendia nahi badu etorri lan eitzeko hemen, daka taierra, eta gero bebai nahi baduzu egin eskultura handi bat, gero aldaga laga hemen, eta holan ez daukazu zure taierran holako gauza handi bat. Zabaltzeko jendiari beste leku baten erakusteko bere gauzak. Eta eskulturak handiak normalian ezin duzu erakutsi museo baten edo galeria baten. Eta hemen bebai alduzu egin hori gauzak. Satzu atzean utzi eta Osmara abiatu gara. Gaubean, Arabako Ibarrak eskualdean, Kasa Urrutia ezagutzeko. 5 logela ditu, denak dekorazio oso ezberdinekin. Imak eta Andresek turismo baserri hau ireki zuten nekazaritza errentaren osagarri modura. Haien seme Viktorrek ostalaritza ikasketak egin ditu Leioan eta ostatuan hasi da lanean. Kasa Urrutia lo que ofrece Kasa Urrutiak familia tratua eskaintzen du. Gure bezeroak etxean bezala sentitu daitezen edo etxean baino hobeto. Bestalde, Urrutia etxearen erakargarri nagusia gastronomia da. El atractivo nuestro es la gastronomía. Bezeroari eskaintzen dizkiogun platerak etxeko platerak dira. Guk egina da dena. Modu naturalean eta etxean bertan, sasoiko arraina eskaintzen dugu. Beti daukagu haragia, sasoiaren araberako barazkiak, eta batez ere postreak. Guk geuk eginak.
Produktu guztiak gureak dira. Baratze propioa daukagu, eta sasoiko produktu guztiak eskaintzen ditugu. Perretxikoak eta gure azindaren haragia ere baditugu. Beraz, gure sukaldaritzaren oinarria hori da. Guk geuk ekoitzitako haragia. Gastronomiaz gain, Urrutia etxea abiapuntu ederra da Arabako ibarretako altxor kontaezinez gozatzeko. Inguruotan gatzagak daude, oso ederrak. Urjauzia dago, batzuetan neguan ez du urik izaten, baina parajea zinez polita da. Korroko kobazuloak hor daude. Eta handik gertu Santa Katalina dago, oso polita da. Eta gero Balderejoko parke naturala dago, ingurune eder batean. Horregatik, aste santuari begira, nik uste dut jendeak ikusteko eta gozatzeko gauza asko dituela. Batez ere, izadearen erdian. Sobre todo de la naturaleza que tenemos aquí. Andres eta Inma erretiroan hasi dira pentsatzen, eta dena Victorren eskuetan uzten. Bientzat pozgarria da ikustea euren ahaleginek jarraipena izango dutela semearekin. Honela eustentzaile bizirik landa ingurunei. Belaunaldien arteko errelebua oso garrantzitsua da guretzat. Ahalegin eta inbertsioa handia egin baitugu. Horregatik, guretzat oso garrantzitsua da hori guztiak gure semearen ardurapean geratuko dela jakitea. Gainera ondo prestatu du bere burua. Eta uste dut, anfitrioi ona izango dela. Egin dugun ahaleginaren ondoren, gure landetxeak etorkizuna duela ikustea oso garrantzitsua da guretzat. Victorri ilusioa egiten dio agintea hartzeak, oso ituta dago jarduerara betidanik ezagutu baitu. Etxe ondoko eraikin hau erosi berri dute, besteak beste, gastronomiari eskainitako espazioa zabaltzeko. Gurasoek lursail bat erosi dute etxe ondoan, eta gure asmoa turismo baserria handitzea da. 4 urtez ikasi dut eta ideia berriak ditut. Irakasleek ere asko lagundu didate, eta ideia berriak eman dizkitate. Noizean behin, aitarekin ikamikaren bat izaten dut, berak ideia bat duelako eta nik beste bat. Beraz, ados jarri behar. Dena den aitak erretiro hartzen duenean gogor lan egingo dut. Gogo handia dut. Ustiategiko jarduera nagusiak bi dira, zerealak, 70 hektareako lursaila lantzen dute, eta behi hazienda. Osma ondoan bazkatzen diren abereak ikustera lagundu digute Andresek eta Victorrek. Batez ere, Hereford eta Piriniar haziendekin egiten dute lan, Angus eta terreina batzuk ere badituzten arren. Laster zabalduko duten nukulu txiki batean, ugaltzeko erabiliko dituzten abereak izango dituzte. Idiak ere haziko dituzte bertan, eta turismo baserriko jatetxerako izango dira. Batez ere bi behi arraza ditugu, bata Piriniarra da. Piriniar arrazako zekorrak hazten ditugu, zezenak izateko erosten baititugu. Eta beste ukulu batean Hereford behiak ditugu, esnetarako oso behi onak dira eta gobernatzen oso errazak. 13 edo 14 urte nituenean hasi nintzen ganaduarekin lan egiten. Txikitan aitak berarekin eramaten ninduen eta jarduera hau benetan gustokoa dut. Egia esan gehien gustatzen zaidana ganaduarekin lan egitea da. Nekaturrek eskaintzen dizkigun ostatuak paregabeak dira, eta Euskadik eskualde guztietan dituen paisaiez eta kulturez gozatzeko aukera emango digute.